irakaskuntzan ibilitakoa, urnietako salestarretan, hainbat enpresetako zuzendaritzetan ere ibilitakoa, Matxarreka enpresako negozio zuzendaria izandakoa, Ramon Bizkaino zuzendaritzan ere egondakoa, Guaskorren ere ingenari bezala lanean aritutakoa, eta gaur egun Kabika Emozionando taldean lanean hainbat proiektutako koordinatzaile gisa. Berak eskainiko digun saioan harreman estilo berriaren inguruan hitz egingo digu eta bueno, hasier nahi duzu. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko denoi hona etortzagatik. Goizan uste euskararen inguruan izan dituzutela zenbait hitzaldi edo. Nerea ez da joango hainbeste euskararen inguruan, baina bueno, baskau digute hitz egiteko baita ere eta guk egiten duguna azaltzeko, ez? Gure zerbitzuak gehien batetan erderaz ematen ditugu, baina euskeraz ere eman izan ditugu. Antxe bertan adibidez Oñatiko udaletxean lanean gaude, Urtsintxa Aisialdi taldearekin lan egin dugu eta euskeraz eman dugu, ezta? Azkenean guretzako parte garrantzitsuena edo gure proiektuan hitz nagusi bat komunikazioa da eta komunikazioa euskeraz ere egiteko gaitasun ere badaukagu. Ekipoko pertsona guztiek ez, baina batzuk badaukagu gaitasun hori, ezta? Bueno, hemen hitz egingo detena edo izenburuak esaten duen bezala pertsonengan oinarritutako proiektuetan enpresak eraldatzen. Guk esaten dugu enpresak, enpresa hitza ez zaigu gustatzen. Enpresak azkenean dira edifizio batzuk makinaz edo beterik, zerbitzu batzuk emateko, ezta? Eta guk ikusten duguna azkenean enpresa horietan pertsona batzuk daudela, eta guk hitz egiten du beti antolakuntzetaz eta proiektuetaz. Antolakuntzetaz, pertsona batzuk zerbitzu horiek ematen dituztelako eta proiektuetaz lantaldean gustatzen zaigulako lan egitea pertsona horien bitartez, pertsona horiekin eta helburu batzuekin lan egiten dutelako. Azkenean lortu behar duguna da pertsona horiek helburu bat izatea, helburu amankomuna izatea eta nolabait enpresaren parte sentitzea helburu horrekin. Eta hori da saiatzen gana gure lanaren bitartez. Pertsonak lan hori beraien lana ez dadila izan bakarrik laneran joa 8 ordu lan egitea, baizik eta proiektuaren parte izatea, ezta? Eta hori nola harreman estilo berriaren bitartez. Hau da, harremanak ditugu antolakuntzetan, harreman horietan antolakuntzetan era konbentzionala nolabait kontrolaren bitartez da, arauen bitartez eta pertsonak izan ordez antolakuntzetan topatzen duguna eta ez aspaldi baizik eta gaur egun edozein antolakuntzara joaten ganean edo operarioak edo obreroak ez dira pertsonak, ezta? Guk lehenengo gauza egiten duguna titulu aldatu egiten dugu pertsonei. Operarioak izatetik pertsonak izatea pasatzen dira. Pertsonak askoz ere gaitasun gehiago dauzka operario batek baino. Operario hitzak esaten digu eskuk erabiltzen ditula, segurazki buruare ez dola erabiltzen, ez? Guretzako pertsona azkenen da eskuak bai, gauzak egin egiten ditu, baina burua dauka eta sentimentuak ere bai, ez? Eta harremanak borti dijoazte, ez da? Bueno, Kabika Emozionandon, segurazki pertsona ezagunena Koldo Saratxaga da, beha izan zen lan egiteko era honekin hasi zena, Irizarren bere garaian, azkenean han egindakoa oso ezaguna izan da, eta oain egiten gaudena da, nolabait harreman estil hori beste antolakuntzatan martxan jartzen. Gauzetako bat esaten dana, hau azaltzen degunean, hau behar bada oso errezazala Irizarren egitea kooperatiba bazalako, ez da? Enpresa guzti hauek edo antolakuntza guzti hauek harreman estilo berriarekin lanean daude, guzti hauek osatzen dute NER taldea edo NER elkartea, harreman estilo berriarekin lanean gaudenok, elkarte horretan egiten duguna da konpartitu gure esperientziak eta elkar lagundu. Guzti horien artean 90% edo izango dira kooperatibak. Beste gainontzekoak dira soziedade anonimoak eta SL-ak ere bai. Bai, guk esaten duguna da gauz bada kooperatiba batetan langileak propiedadaren parte izatea, beraiek dira nagusiak, baino eguneroko lanean beraiek ez dute erabakitzen zer egin behar den enpresa horretan. Eta segurazki askotan komunikazio mailan erabakiak hartzeko garaian harreman estiloak ez du laguntzen beraiek enpresaren parte sentitzen. Horrek ez du esan nahi kooperatiba guztietan hau gertatzen denik, eh? Baina ez duena esan nahi da kooperatiba izateak bakarrik garantizatzen denik nolako lan egiteko era. Harreman estiloaren arabera lortu dezakegu berdin-berdina beste dozein enpresa motatan. Bai? Beti azaltzen dugu edozein hitzaldi ematen dugunean gauzen kanpaia. Azkenen, gauzen kanpaia da banaketa normal bat, alturak hartzen baldin baditugu, azaltzen diguna, adierazpen grafikonek azaltzen diguna da, altura ertaina edo batazbesteko altura
pertsonen gehiengoa bat 75en edo ibiliko dela, ezta? Gutxi batzuk egongo dira altura handi batetan eta beste gutxi batzuk egongo dira hori baino askoze azpitikan. Baino gehiengoko bat egongo da bat 75en inguruan. Hori alturan inguruan hitz egin da. Baina hartzen baldin badugu pertsonen beste dozein ezaugarri, kreatibitatea, edo nolako alaia dan pertsona bat, daukagu gehiengo bat, batat bezeko neurri horretan egongo dana, eta beste batzuk egongo dira kreatibitate asko daukatenak, eta beste gutxi batzuk gutxi daukatenak. Baina denok dauzkagu gaitasun horiek. Bai? Honetaz konturatzen geranean, askotan enpresaten gertatzen dana, eta gizartean ere bai gustatzen zaigu gauzak klasifikatzea, ezta? Klasifikatzea eta raia batzun barruan sartzea. Zenbat produzitu behar da makina honetan? Ba, 30 pieza orduko. Zordutan sartu behar da, goizeko 8 eta atera behar da ordubitan. Dena dijoa arauen bitartez, ba, reglamentauta, eta ez dago inungo margenik, persona nolakoa dan, personaren ezaugarri horiek irtetzeko. Denbora guztian arauak dauzkagu, guztirako arau dauzkagu. Persona batek izan ditzazkan gaitasunak, persona bat daukan aspekto diferentzial horiek ez ditugu inundik inoa ikusiko. Ez dira inundik inoa azalduko. Orduan, guk esaten duguna da, gauz kanpaiak erakusten diguna da, personak azkenean nolakoa gean, gure aberastasun guztiekin. Oneri guk izugarrizko garrantzia ematen diogu. Eta esaten duguna da azkenean guztiok garrantzitsua gehala eta guztiok taldeko lanean komplementarioa gerala baita ere. Ezta? Orduan, guri etzaigu guretzako ez da bater importantea kontrola, gutzako ez dira importantea arauak, nahi deguna da, personaren balio hori nahi degulako. Bere gaitasunetatio, alik eta gehiena ematea. Batutan esaten digute, baina zuen antolakuntzatan ere, alperrak eta ongo dira. Eta beti ere, arazoak emango dituzte. Bueno, ba, behar bada, 1/5 edo, ezkerralde horretan daudenak, izango dira gutxien lan egiten dutenak. Baina lortzen baldin badugu, harreman estilo berri baten bitartez, denok bestera batetara lan egitea, ba, seguraski gauz kanpai hau mugitu egingo da eskubik aldea, eta alperra zana, behar bada, alperrena izango da, baina ez da ina alperra izango. Lan asko egiten zona, oain ere langileena izango da, eta gehiago ingo du. Eta erdik aldean daudenak ere, gehiago ingo dute. Kreatiboak zirenak, behar bada lehen etzauketen inungo aukerarik, beraien kreatibitatea irtetzeko, eta orain aukera izango dute. Eta denak gaitasunak gehiago garatzeko aukera izango dute. Ordan gu ez gena sartzen personak sailkatzen. Ez gena azten sailkatzen aurrelakoa da, bestela bestea aurrelakoa da. Honek izugarrizko deskantxo ematen digu. Personak onartu egiten ditugu diren bezala. Bueno, personak sormen gaitasuna daukagu. Hor gauz kanpaiaren inguruan ere esan dut. Batzutan badiduri sormena daukatenak edo artistak direla, edo enpresatan, enpresa industrial batetan ingenioa direla bai I+D-ko departamentuan daudenak, ezta? Baina gure bizitzan denok gure sormen gaitasuna martxan jartzen dugu. Behar bada enpresan ez, baina gure bizitza errealean, gure etxeko bizitzan arazoak dauzkagu, elkartean gaudenean edo sozietatean gaudenean, ba, aukera desberdinak sortatzen dira eta aukera horien aurrean gure sormenaren bitartez arazoiei erantzuna ematen diegu. Baina enpresatan badirudi ezetz, hori dela bakarrik I+D-ko departamentuarena. Baina gaitasun hori hor dago. Denok daukagu gaitasun hori. Lortu behar deguna da erabiltzea. Edo baliabidea jartzea persona guztiek gaitasun horiek erabiltzeko. Enaiz hasi krisia eta hitz egiten, baina gaur egungo krisiaren aurrean, era konbentzionalean lan eginda, personan gehiengo batek ez baldin baditu bere gaitasunak erabiltzen, bakarrik 10%-ak edo 10% gutxi batek antolakuntza batetan erabiltzen baldin baditu, ba, etorkizun horren etorkizuna ba nahiko zaila da. Nahiko zaila da. Guk esaten duguna da gure harreman estiloa dela nolabait garantia bat ba enpresa horrek aurrera jarraitzeko. Bizitza zaila dago, krisia hor dago, lortzen baldin badugu ilusioaren bitartez personen gehiengoak beraien sormena martxan jartzea, enpresan dauden arazoen aurrean erantzunak emateko, ba argi dago etorkizuna askoz ere errezago dela era horretara, ezta? Arazoak egongo dira, arazoak hor daudelako, krisia hor dagoelako, baina etorkizuna errezago izango da. Jaiotzez gizaki guztiak ekintzaileak gara. Gizaki izateari lotuta dijoa, ezta? Ba, berdina, badirudi ekintzaileak direla enpresa berriak sortzen dituztenak edo, baina gure bizitzan ezkondu ingera, semeak euki ditugu, hipoteka bat hartu dugu, konpromisu bat hartu dugu banketxearekin, ezta? Etxe bat erosi dugu. Eta erabaki guzti horiek, gure ekintzailetasuna horra azaltzen da.
baina berdina enpresan, badiru ezetz, gugode prozedimentua jarraitzeko. ISO 9000 daukagu, oso argi dago zer egin beharra dukaten, eta egunero badakit zer egin beharra dukaten. Goizean esnatu, lantegira sartzen naizenean badakit. Egalak nolabait moztu egiten dizkigute, ezta? Eta geroz eta gehiago hitz egiten da antolakuntzetan sormenari buruz eta berrikuntzari buruz, denok apostu egiten dute berrikuntzari buruz, baino gutxi batzuk. Naiz eta sormeneko gaitasuna denok eduki. Bai? Ba, gu guztionari buelta eman nahi diogu. Gure antolakuntzatan egiten duguna da guztionari buelta eman. Antolakuntzatan behar deguna alderdu batetik askatasuna eta konfiantza da. Antolakuntza askotan topatzen gerana, iristen geranean, ba ez dagoela askatasunik eta ez dagoela inungo konfiantzarik, beldurra dagoela, ezta? Ba behar bada nagusi moduan dagonak, ba izugarrizko bronka botatzen ditu eta ia zeinek esaten dut zerbait. Oain dela gutxi topatzen ditzen antolakuntza batetan, ba nagusia sartu bezein prontos bilera gelan, inork ez du hitz egiten. Inork ez du hitz egiten, badazpada. Zati akatzen bat esaten baldin badet, o segun eta ze esaten deten, ba foion, ai foion. Eta ideiaren bat ematen baldin badet, eta kuestionatzen baldin badet nolabait, nagusiak esaten dona, baina zuze uste duzu, zenbat urteko esperientzia dukazu. Ezin da hitz egin, ez da? Orduan, askatasuna behar dugu eta konfiantza. Orduan, guk esaten dugu, behar ditugula personak egongaitzak, inkonformistak eta ikonoklastak, ez da? Nolabait dena kuestionatu egiten dutenak. Gauz guztien aurrean, galderak egiten dituztenak eta gauzak baldatu nahi dituztenak. Dauden arauak balio ez dietenak. Baina zer gertatzen da? Ba oso inkomodoa direla olako personak. Antolakuntza batetan daukagunan olako persona bat galderak egiten ditunak. Bueno, eta eskolan ebai, nire ikasle bezala honda naho. Eta ikasle bat daukazunean, debora guztian edo galderak, edo mugitua dana, edo arauak aldatu nahi dituna, ba oso zaila da, ezta? Hogeita zortzi ume dauzkazu gelan, eta oso zaila da, ba enpresetan ere bai. Azten baldin bazaizu, dauden arauen aurrean persona bat galderak egiten, gauzak aldatu nahian, baraza sortzen dizkizu nolabait. Oain, ikusten baldin bazaizu hori aberastasun badala, eta bidea jartzen baldin badiozu horreri, sormen hori aurrera jundadin, ba izugarrizko bomba da. Izugarrizko bomba da. Gaitasun horiek aurrera irtetzen baldin badia, izugarrizko bomba da. Baina bidea utzi behar diogu guzti horreri. Orduan, guzti honetan hitz egiten dugu asko sentimentuetaz eta emozioetaz, ez da? Orduan, behar ditugu pasiodun personak, konektatzen dutenak egiten duten horrekin. Lanera, juten geranean, 60-70 edo, askotan ez da gustora lanera juten. Ezin ditu bere gaitasuna garatu lanean. Ez digute uzten. Baina lortzen baldin badugu, enpresa horren helburuak, guztion helburuak izatea, eta gure gaitasuna garatu baldin baditzazkegu, ba oso desberdina da pelikula. Edo zein enpresa motatan, seguraski gure gaitasunak ere garatu ditzazkegu. Eta gustora sentitu gaitezke, eta lana bestera bat etera indezakegu. Guk antolakuntza beti ulertzen dugu gizartearen barruan, eta jatzen dugu persona mota bat, ba gizartean nolabait, ba humanitariagoa, eskuzabaltasunakin lan egiten duna, eta balio batzukin lan egiten duna, ez da gizartean txertatuta dagoena. Enpresataz hitz egiten dugunean guk ez dugu hitz egiten, askotan badirudi enpresa dela, etekin batzuk atera, toz batzuk erosi, zerbitzu bat eman eta etekin batzuk lortzea. Guk enpresa ulertzen dugu osotasun batetan gizartearen barruan. Gizartearekin konpromesu batekin baita ere zerbitzu bat emateko, ezta? Gaur goizean etorren Lodosatik, nina hon proiektuen artean, nago nekazaritza ekologikoko proiektu berri baten koordinatzaile bezala. Proiektu horretan, nolabait ikusita dagoen krisi egoera, bestalde aldaketa klimatikoa, daukagun langabezia, oantxe bertan Euskal Herrian, ezta? Ba, indeguna da, nekazaritza ekologikoko proiektu berri bat martxan jarri, lanpostuak sortzeko, lurrak berreskuratzeko, gizarteari erakusteko osasungarri jatea zer den, orduan, proiektu berri hori sortu da NER enpresa taldetikan. Ekarpen bat egiteko gizarteari nolabait, ez dirua irabazteko, helburu ez da hori, ezta? Eta goizan baungera beste proiektu ekologiko bat ikusten. Orduan, guk ulertzen dugu enpresa edo antolakuntzak eta personak gizartean txertatuta baita ere. Izugarrizko garrantzia dauka. Enpresa talde horretan, NER enpresa talde horretan,
dauzkegu proiektu desberdinak, eta persona guztien denboraren zati bat eta etekinen diru zati bat, dihoa, gizarteari laguntzeko proiektu desberdinetara. Bai hemen, badimen emozionaleko udalekuak, edo ba, terapia, dauden terapia batzuk animalien bitartez, ba, olako proiektuetara laguntzea, bai gure denborarekin eta baita diruarekin ere. Bai, ordan, bilatzen ditugun personak ere olako sensibilidadekin dira. Baina gizartean topatzen duguna, zer da? Asko hitz egiten da krisiari buruz, ezta? Eta krisiari buruz hitz egiten denean, hasiera batetan zen krisis ekonomikoa, finantzieroa, eta geroz eta gehiago esaten da balioen krisia dela. Eta egia da, ez? Ikusten baldin badugu, askotan gertatzen da, ez? Ni oporretan on, herri joxera gute naiz, eta askotan esaten da, joen, lehen nolako merienda egiten genitun, bizilaguna, guk, denok elkartzen ginen, eta genuera konpartitu egiten genuen. Gaur egun nolakorik ez daiten, ez? Gaur egun bakoitzak berea, eta listo. Gizartean bultzatzen jundana, azkeneko garaietan izan da dirua, kontsumismoa, poderea, hori izan da. Zenbat eta gorago, hobeto. Enpresetan askotan ez da bilatzen nola lagundu dezakegu gizarte honetan edo ze proiektu morta jarritzazkegun martxan, ez da? Eta denok horretan sartu geha, normala da bezala gaina. Zentzu horretan bultzatzen baldin badijoa jende guztia edo enpresak edo gizartea, zentzu horretan bultzatzen baldin badu, denok hor sartzen geha. Unibertsitatean ere erakusten digutena gizarte horretan nola gorakajun. Nola lortu dirua, poterea, nola izan buruzagia, jefea, horretarako erakusten digute baita ere. Ez digute balioetan edo erakusten, horrutxune badago, ez? Eskolatan geroz eta gehiago esaten da, ba, balioen inguruan erakutsi beharra daola, nolako ejekutiboak eta irten diren masterretatik eta, ez da? Hor, ba, galdera batzuk hor gelditu dira azkeneko krisionen aurrean. Eta topatzen dien enpresak ere, ba, beraien organigrama, aspaldiko organigrama vertikal bada, ez? Baina gaur egun, naiz eta urte mordoska eraman eta denbora azkeneko urteetan ba, kuestionatu izan, antolakuntza vertikala ditugula eta organigrama vertikalak, ba, hor jarraitzen dute kaso askotan, ez da? Ez da onartzen kritika publiko bat, ez dira onartzen akatsak, prozedurak, jarraitu prozedura eta hortik ez irten, ez da? Ez dira onartzen beste iritzi desberdinak, buruzagiak eduki dezakenetatik, kontrola, beti kontrola, 8 orduak, 8 ordu sartu dituzu, bai edo ez. Berdin zaiz egin dezun 8 ordu horietan, zati normalan hori askotan ez dute jakiten. Baina 8etan sartu zat ordu biten irtentzea, behar bada ordu terdi galdu egin dezu bidean. Inorrek ez daki, baina berdin zait, 8 ordu ontzea hemen, bai edo ez. Gure antolakuntzatan hori desagertu egiten da. Sormen erabiltzea, azkenean ezagutzen dugun lekutatik irtetzea da. Nolabait, arazo berrietan sartzen geha, berrikuntzan sartu bargera, eta erosotasun zonaldetatik irtenen bargera. Ziurgabetasunean sartzen geha. Jaso dugun eziketaren gatik, ez digute hau erakutsi. Beti jungea bide errezetatik, ez da? Ez digute erakutsi innobatzen, berritzaileak izaten, ez digute erakutsi. Beti gauz erosoetan jungea, bidea jarraituz, gizartearen bidea, ez irten bidetikan, jarraitu bidea, jarraitu arauak, eskolatan beti arauak, ez da? Jarraitu araua, hemendik ez irten, sortzaileak izaten ez digute erakutsi. Orduan, edozein gauza gertatzen denean, edozein arazo topatzen dugunean, edo berrikuntza batean beharra dukagunean, beldurra ematen digu. Erosotasunean jarraitzeko ba, tendentzia edo joera daukagu, ez da? Eta norrolabait, ba, sortzaileak izatea edo sormena martxan jartzea ba, zerbait politxea da, ez da? Osa, kreatibitate hori martxan jartzea, ba, benetan politxea da. Baino, egia da, ez erosotasun bat emate, sortzen digula. Eta hori da ikasi behar deguna, ez? Ordan, gure antolakuntzaren egiten duguna da, nolabait guzti horrekin puskatu, eta jendea bultzatu, ziurgabetasun horretan sartzea. Hor ikastea, sormena atera dadin. Autoantolak eta martxan jartzen dugu, hau da, talde txikiak sortzen ditugu, beraien ingurunea, beraiek antolatzeko, beraiek iruditzen zaien bezala. Buruzagiak, enkarregatuak, guzioek kendu egiten ditugu, eta jartzen ditugu taldek autogestionatuak edo autoantolatuak, eta beraien sormena erabili dezaketenak. Gure edozein proiektuetan esaten duguna da, pertsonengan oinarritutako proiektua direla.
hasieratik esaten dugu, ezta? Pertsonak bere garrantzia dauka eta hasieratikan balio ematen diogu. Orduan pertsonengan oinarritutako proiektua dira. Lehen Davidekin hitz egiten ari nintzen, proiektu batetan nola hasten geran, egiten dugun aldaketa oso fuertea da, edozein antolakuntzatan, oso fuertea da. Orduan, gure prozesua antolakuntza batetan hasteko, izaten da normalean, ba, nagusiak edo deitu egite gaituzte, gure berri entzun dutelako, batzutan gaizki dijoakielako, beste batzutan ondo dijoakie, baina hobetu egin nahi dutelako, eta ezagutzen dute gure inguruan, ezagutzen dute. Deitzen gaituzte eta deitu ondoren, guk eramaten ditugu gure antolakuntzak ikustea. Beste propietario batzukin edo beste jente batzukin hitz egiten dute, jakin dezaten txakonki zer esan nahi duen gurekin lan egitea. Ordu estrakendu egiten direlako, etekinak konpartitu egin behar dituztelako langileekin, fitxajea kendu egiten dira, orduan batzuentzako aldaketa hori oso fuertea da, aldaketa guzti horiek, edo kontrola galtzea. Ohituta baldin badaude, enpresa guztia beraiek kontrolatzea goiti bera, kontrol hori galtzea eta langilei kontrola ematea, izugarrizko saltoa da. Oso adiktiboa da kontrola eta poterea. Hori uztea, bakosta egitezai, izugarri. Beraiek hori ikusi ondoren erabakitzen baldin badute gurekin lan egin nahi dutela, egiten dugu berdina langileekin. Langile guztiak autobusetan sartzen ditugu eta eramaten ditugu antolakuntzak ikustea, gure antolakuntzak edo lan egin dugun antolakuntzak. Hitz egin dezaten, tailerran dagoen personarekin, ingenieroarekin, antolakuntza horretako persona guztiekin. Eta dauzkaten galderak lasai egiteko. Ezagutu dezaten zeri buruz dijoan gure antolakuntza. Guzti hori egin ondoren asanblada bat egiten dugu guztiekin, langile guztiekin. Eta gehiengo batek, ez 151, eh? Gehiengo batek, 180, 185ek, baietz esaten baldin badute, orduan sartzen gera. 150ak, 160ek, baietz esango balu ez ginek esartuko. Zati azkenean, pertsonengan oinarritutako proiektua da. Proiektua aurrera irtetzeko pertsonek nahi izan behar dute. Pertsonek ez baldin badute nahi ezinezkoa da hau egitea. Beraiei gustatzen zaien estiloa baldin bada daukatena, buruzagiak erabakiak hartzea, beraiek, ba, sormena berak erabiltzea eta berak bakarrik eskuak erabiltzea, ezin dugu hori aldatu. Baina pertsonek gure harreman estiloa gustatzen baldin bazaie, aldaketa egin ahal izango dute, baina nahi izan behar dute. Orduan, esaten dugu pertsonengan oinarrituako proiektua dela. Gu pertsonengan izugarrizko konfiantza daukagu, bere baliotan, beraien gaitasunetan, baina hortik aurrera beraik nahi izan behar dute. Baietza esaten baldin badute, proiektua martxan hasten da. Oinarrietako bat hori da. Urrengo oinarria bezeroak dira. Askotan antolakuntzatan gertatzen dena da, bezerotaz ahaztu egiten gehala. Behar bada zerbitzua ez da oso egokia, antolakuntzako personak ahaztuta daude bezerotaz, baina enpresak gaizki daudenean oso ondo ulertzen da bezeroarentzako lanean gaudela. Beste egunean gertatzen zitzaigun antolakuntza batetan. Tesoreria plana egiten ari ginen eta ikusten genuna zan, ba, daukagun, bueno, ordainketa guztiak egin ahal izateko, ba, zerbitzua eman behar genuela eman behar zan fetxatan. Hau da, ezin ginen atzeratu. Atzeratzen baldin baginen edo soldatak, edo hornitzaileei norbaiteri ez genion ordainduko. Baina, klaro, zerbitzu hori bezeroari ematen diozunean, bezeroak ordaindu egiten dizu. Azkenean, bezeroak ordaintzen du. Batzutan badirudi nagusia dela soldata ordaintzen diguna. Baina nagusia ez da. Bezeroa da. Bezeroarentzako gaudelanean. Eta krisi egoeran hori oso ondo ulertzen da. Ondo ulertzen da, informazioa erakusten baldin badigute. Gure antolakuntzetan, langile guztiak informazio guztia daukate. Guztia. Tesoria plana, emaitzak, balantzeak, soldatak, dena. Dena gardena da, dena, goitik bera. Orduan, bezeroak garrantzia daukatela, errez ulertzen da. Baldin badakigu, bezero bakoitzak, ze margenekin lan egiten dugun, zenbat erosten digun, zein diran bere beharrak. Gure antolakuntzako beharrak ezagutzen baldin baditugu. Guzti horrekin, posible da bezeroari garrantzia ematea, eta bezeroarentzako lan egitea. Informazio hori falta zaigunean, ba bezeroa da, ba guri joditzeko da on tipo bat. Presak sartzen dizkigu, beti prisak ibiltzen da, jefeare bai, ez dugu ulertzen zer gertatzen den, zergatik gaur geratu behar gaur du pare bat gehiago. Eta hirugarren zutabea eraginkortasuna da. Eraginkortasunik ez baldin badaukagu edo bezeroak bizitzeko nahiko diru ez baldin badigu uzten, guztionek ez daka zentzurik. Lortu behar dugu, bezeroarentzako lan egitea, bezeroa pozik egon behar da, eraginkorrak izan behar gea, bestela proiektuak etorkizunik ez dauka, emaitzak utzi behar dizkigu,
eta personengan oinarritu behar da. Eta guzti hau gizartean edo eta ingurunean txertatuta, ezta? Gizartearentzako lanean. Edo zein antolakuntza eta da juten geranean, beti azaltzen dugu fletxa hau eta ba, balio batzuk. Lehengoa pertsonengan oinarritutako proiektu honen inguruan asko hitzein dugu. Askotan espero da, enpresa batetara jutezeranean, konsultorak edo juten geranean, konsultoreak, txegu usatzen hitz hori, baina konsultora juten geranean, baliburu batekin etortzea, rezeta batzukin, gauza argi batzukin, zer egin bardan hori konpontzeko. Gu juten gara balio batzukin edo ideia batzukin. Hemen azalduko ditugun ideia hauekin. Eta antolakuntza batetan, antolakuntza aldaketa hori edo harreman estil hori aldatzen ari garenean, honetan oinarritzen gara. Antolakuntza aldatu egiten dugu, baina beti bilatzen dugu koherentzia honekin. Esaten dugu, oain egiten gauden, hau, personengan oinarritutako proiektua da, edo personetaz azten ari gara. Esaten dugu gauzetako bat da, personek parte hartu behar dutela, proiektuetan, beraien sormena martxan jarri behar dutela, benetan aukera daukate edo ez. Sortu ditugu talde lanak, sortu ditugu proiektu desberdinak beraien sormena aurrera irtetzeko bai edo ez. Ez. Bueno, ba, zerbait eta zazten nahi geha. Ordan guk beti azaltzen dugu edozein antolakuntzatan, sartuta lehenengo asanblada hori egin ondoren, handik hilabete eta erdira gutxi gora bera, persona guziekin itzein ondoren eta antolakuntzaren informazioa jaso ondoren, egiten dugu bigarren asanblada bat. Asanblea horretan, azaltzen dugu berriz ere gure balioak eta nundi nora dihoa zen, ze aldaketa mota egiteagoa zen, eta gero azaltzen ditugu lantalde berriak zein izango dian. Baina beti esaten dugu lantalde berri horiek, edo organigrama berri horrek, ez dula ez erresan nahi. Ez dala garrantzitsuna hori, hori aldatu daiteke edo zein momentutan. Bilatu behar degula beti koherentzia emengo ideia hauekin. Hasieratikan hitz egiten nahon ideia guzti horiekin. Antolakuntza guzia talde lanan bitartaz, edo talde lanean antolatzen dugu, gauzetako bat egiten duguna da, azkenen nahi duguna da, ba, talde lanean egitea, personak elkarrekin egotea eta komunikazio bat egotea, ezta? Orduan, barrera fisiko guziak kendu egiten ditugu, bulegoetan askotan gertatzen dena da, ba, kubikuloak edo daudela, edo bulegoak daudela, bulego txikiak, eta bakoitza dagoela bere gauzekin, eta berdin zaiola albokoari zer gertatzen zaion, ezta? Azkenen denon artean atera bat dugu proiektu aurrera. Nahi duguna da denon arteko komunikazio hori erreztu, denok helburu argiak eukitzea, eta elkarrekin nola ateratzen dugun proiektu aurrera nola ateratzen dugun ikustea. Ordan komunikazioa behar dugu. Helburu argi batzuk, denok helburuak argi uki behar ditugu, eta hortik aurrera talde bezala lanean hasiko gea. Hor kaos antolatu esaten dugu, ezta? Taldeen sormena martxan jartzen uzten baldin badugu, ba, badirudi, o itxura eman dezake kaos badagola. Azkenean ez daukagu dena kontrolatuta, ez dauzkagu prozedura batzuk, ez dauzkagu ordutegi batzuk. Ordutegiak adibidez, ordutegiei buruz hitz egiten dugunean, beraiek erabakitzen dute ordutegia. Logika batekin. Gero hitz egingo dugu askatasuna eta arduraren inguruan. Aurreko lehengo astean hitz egiten eginen antolakuntza bat eta nahiko meni zei seitarritan astea. Zure lana egiteko seitarritan hasi zintezke edo beste persona bat behar dezu. Ez beste persona hori behar deten persona ere badator seitarritan. Bueno, ba ez dago arazori, seitarritan asteko zazpietan hasi ordez. Baina beti ardurarekin. Ni seitarritan asteko beste persona baten beharra baldin badaukat, adostu inbarko dut. Orduan, kaosa eman dezake bakoitza dijolako pixo bat bere ordutegiarekin edo lantaldeak erabakiak hartzen ari direlako, baina guzti hori bakarrik antolatzen da. Denok argi baldin badaukagu norantza jo nahi dugun. Bueno, bain dator esaten ari nintzena. Komunikazioa garrantzitsua. Askotan gertatzen da, ez? Gure arteko komunikazio baneko eskaxa dela, korreo elektronikoaren bitartez, hitz egiten nioan einean etortzen zaizkit, ba, persona desberdinen hitzak, ezta? Eta antolakuntza txiki batetan, esaten zidan batek, nagusietako batek ez zitula ezagutzen langile guztien izenak. Eta 30 inguru zian, eh? Ez zitun guztien izenak ezagutzen. Claro, ez baino baitu izenak ezagutzen, ez dakit ze arazoak eduki ditzazken, egun batetan zati triste datorren, urrengo gunean alaian, eta urrengo gunean zergatik dago nain gutxi produzitzen, berbada arazo larri badauka etxean. Guzti hori kontutan baldin badaukagu, eta lehen gauz kanpaiataz hitz egin dugun bezala, persona bakoitza egun batetik bestea desberdinak ea.
denok desberdinak gea. Guzti hori kontuta baldin badaukagu, guztia errezagoa da. Baina horretarako komunikazioa behar dugu. Hitzeginen behar dugu albokoarekin. Hori korreo baten bitartez ez da lortzen. Orduan, gu bilatzen duguna beti da, lehen esan detena, paretak eta denak kendu eta komunikazio onda dila. Jendeak hitz egiteko aukera izan behar du. Komunikazio onda dila. Bilera gelak saiatzen gara aldik eta gehien jartzen, zati lantalde desberdin horiek, beraien erabakiak hartzeko, beraien proiektuak aztertzeko, beraien sormena martxan jartzeko, bildu egin behar dira, eseri egin behar dira, hitz egin behar dute. Askatasuna daukate hitz egiteko, elkartzeko, biltzeko, komunikazio hori aurrera juteko, ezta? Eta askatasuna, nola izan gintezke sortzaileak edo sormena nola garatu dezakegu, arauak besterik ez baldin badago. Nik zerbait martxan jarri nahi baldin badet, ideia bat martxan jarri nahi baldin badet, askatasuna behar dut. Idei horiek martxan jartzeko. Ardurarekin. Beti lotuta dijoazte. Batzutan erderaz, esaten da, libertasi, pero libertinaje no. Askatasuna bai, baino kontuz. Ardurarekin beti, lehen esantetena, ordutegia erabaki dezaket. Baino itzein behar dut, norbaitekin eragina baldin badauka, persona horrekin itzein behar daukat. Edozein erabakitan, antolakuntza aldatu nahi baldin badet, edo makina leku batetik bestera mugitu nahi baldin badet, ba, segurazki erabaki horrek eragin eduki dezake pertsona desberdinetan. Askatasuna daukat, baina komunikazioarekin eta ardurarekin. Dena lotuta dijoa. Sormena aurrera irtetzeko, aukerak eskaini behar ditugu. Ez baldin badaukate, lehen esan dut, personak ez baldin badaude proiektuetan parte hartzen, jarraitzen baldin badaute beraien betiko lanpostuan, betiko zereginarekin, ez baldin badaukate ez denborarik, ez espaziorik, proiektuetan parte hartzeko eta beraien sormena martxan jartzeko, ez daukate inungo aukerarik. Gu bilatzen duguna da, azkenan, personak parte hartzea proiektu desberdinetan eta esperientzia asko izatea. Esperientziak baldin badauzkate ikasketa bat sortzen da. Oain hainbeste enpresatan, ba, egoera larria pasatzen ari direla, automozioan adibidez, automozioan askotan langile batek daukan esperientzia izan daiteke 30 urtetakoa, baino montajeko linean baldin badago, bere esperientzia izan daiteke hau. Lanpostu berri baten bila joeten baldin bada eta galdetzen badiote zerdakien egiten, ba hau izango da bere erantzuna. 30 urteko esperientzia, baino esperientzia gutxi. Orduan guk bilatzen duguna da, personek parte hartu dezatela proiektu desberdinetan horrek aberastengo ditugulako. Askotan, antolakuntza normalean dagoen jarrera, ba berriz ere beste flasazo bat, baina honek ez dakitea ezer, zertako parte hartuko du lantalde honetan. Behar bada, oraingo honetan ez dauka esperientzia handirik, baina ikasten joango da. Ideiak jarriko ditu baita ere martxan, ideiak emango dizkie bestei ere bai. Askotan ez daukagu konfiantzarik, persona berriengan, edo behar bada zerbaitei buruz ezer ulertzen ez duen personarengan. Baina zer gertatzen da askotan, ingenieroak edo horretan lanean dabilenak egunero, behar bada zerbaitain ohikoa egin zaio ez duela ikusten aukerarik hori hobetzeko. Eta inoiz ikusi ez duen norbaitek, hori ikusten duena ikusten du horra, edo akatsa dagoela, edo zergatik ez da nahiten bestera batetara. Behar bada zentzu eukide zake behar bada ez. Baina ideia horretatik behar bada ideia honbat irten daiteke. Egunero ikusten duenak ikusiko ez duena. Horretarako aukera behar dira, eta kontrolak kendu beharra dago. Gure garrantzi bakarra baldin bada kontrola egotea, nola egiten diren gauza, prozedurak eta fitxajeak, bueno, itzein dugu honen inguruan, ezta? Eta gautxe egiteak onartzea. Gauzetako bat gertatzen dena hasieran, antolakuntzetan, harreman estilo aldatzen ari geranean, hasieran noski proiektuetan edo erabakiak hartzen persona guztiak hasten baldin bagera, akatsak egiten ditugu. Bizikletan ibiltzen hasten geranean ikasteko erori ingea, ezta? Bakaso honetan ere bai. Lan berri batetan o proiektu berri batetan sartzen geranean personak akatsak egiten dituzte. Ikasketa horrela egiten da. Akatsen bitartez. Orduan, utxe egiteak onartu egin behar ditugu. Eta askotan, lehengo buruzagien tentazio izaten da, esaten honi gaizki egiteaz dihoaztela, etzekitela. Baina nola ikasiko dugu utxe egiterik ez baldin badago. Orduan, lasei egon behar gara eta utxe egiteak gertatzen utzi egin behar dugu. Bi aldiz eta hiru aldiz utxe egite berdina ez, baina utxe egiteak egiten bai. Bueno, bezero eta hornitzaile integratuak. Gure zerbitzua ahalik eta hoberena izateko,
bezeroekin, gure artean komunikazioa behar balima dugu, bezeroarekin eta hornitzaileekin ere bai. Beraiek hornitzaileek lagunduko digute zerbitzu hon bat ematen, eta bezeroaren beharrak ulertzeko, ba, beraiekin behar dugun harremana edo komunikazioa balik eta ez duen hobeto, ezta? Bueno, lehen esan detena. Ezagupena, eskolara juten gea, batxillerato egiten dugu, unibertsitatera juten gera, izugarrizko gauzak ikasi ditugu, baina benetan esperientziak emango digu ezagupena. Ni behintzat unibertsitatetik irten itzenean ingenieritza ikasten, hasieran pentsatzen nola jakingo ezer egiten, eta egia zan, azkenean ikasten duzu, lanean astezeranean, borra ezagutzen, ikasten duzu asko, ezta? Zenbat eta proiektu gehiagotan parte hartu, zure ezagupenak askoz ere gehiago dira. Berriz ere, flasazoa. Antolakuntza hauetako batetan, bertako personak oso gutxi irtetzen dira antolakuntzatik. Ez hornitzailearekin egoteko, ez bezeroekin egoteko, inungo ezagupenik ez daukate, zertarako joango dira antolakuntzatik kanpora denbora galtzea baldin bada. Hoi denbora galtzea da, produzitzen egon behar da. Lanean egon behar da denbora guztian. Ez baldin badaukate aukerari kanpora juteko, bezeroekin egoteko, hornitzailekin egoteko, beste enpresa batzukin hitz egiteko, ezagupen berriak ezin dituzte buki. Orduan, esperientzia behar ditugu. Esperientzia konpartitu egin behar ditugu beste personekin. Personekin, enpresekin. Eta une horren bargana pentsatzen da, etengabeko berrikuntzan. Azkenean, geroz eta gehiago esaten da ez. Mundua denbora guztian aldatzen ari dela, eta geroz eta azkarrago. Orduan. Persona guztiak jarri behar ditugu dantzan, persona guztiak parte hartu behar dute proiektuan, eta jarri behar ditugu dantzan beraien sormena aurrera irtetzeko. Etengabeko berrikuntza batetarako, beharra daukagulako. Krisiaren aurrean, denbora guztian berrikuntzan egon behar gara. Baina ez berrikuntzan produktuan bakarrik, baizik eta antolakuntza osoan. Antolakuntza osoko personak berrikuntzan baldin badaude, ba beste gaitasun batzu dauzkagu. Kontzeptu ekonomiko partekatuak. Gauz bat garrantzia asko ematen dioguna, hasieratikan, proiektu batetan, proiektuaren parte sentitzeko, emaitza nola dihoazena ezagutu egin behar ditugula. Helburuak argi eduki behar ditugu, eta adierazleak argi eduki behar ditugu. Beti jartzen dugu adibide berdina, ezta? Partido bat jolasten ari geranean, edo saskibaloian, edo futbolean, edo edozein kiroletan, ez balima dakigu irabazten edo galtzen goazen, azkenen partidu hori oso zaila da motibantea izatea nola baita, ezta? Azte burutan, batzutan jolasten dezunean partidu bat, ez bali mago denbora epe bat jarrita, eta markadore bat ez bali mago azkenen da, ba denbora pasagau de pixe bat, ezta? Ba enpresatan berdina gertatzen da. Nik ez bali magakit egiten deten horrek hobetu edo okertu egiten ditu nemaitzak, azkenen ez egin norantzani joan, jakin egin bardet nola dihoazten gauzak. Horrek guk, adierazleak eta helburu guztiak jendearen txako ezaguna dia, eta konzeptu ekonomikoak ere bai. Naiz eta hasieran zailak iruditu kuenta resultaos bat edo balantze bat edo tesoria plan bat ezagutzea eta ulertzea, denbora inbertitzen dugu horretan, persona guztiek ulertu dezaten. Eta beste adibide bat. Urtero, urte bukaeran, azaroan, abenduan, egiten dugu urrengo urteko plangintza. Gure antolakuntzatan plangintza ez duiten koordinatzaileak edo gerenteak zuzendari komertzialarekin edo olakoekin. Talde guztiek egiten dute beraien plangintza, hau da, azten dira amesten, eta datorren urtean martxan jarriko dituzten ideiak edo bekuntza ideia horiek isladatu egiten dituzte. Eta horrekin zelburu lortza dihoazten. Bueno, horietako batetan, komertzial taldetako persona batek, esan zuen makina bateko ez dakitzen bat pieza saltzea zihoala urrengo urtean. Ez dakitzen bat euro. Milioi bat euro saltzea zihoan, adibidez. Bueno, makina horretan lan egitezun persona, hasi zen aurreko urtetako estadistikak begiratzen zenbat pieza egin ziren, produkzio berenekin eta makina aldatzen denbora gutxien erabilita zenbat behar zuen, eta guzti horrek zenbat diru sortu zezaken. Eta komertzialari esan zion, ezinezkoa zala, berak esan zuen milioi euro hori saltzea, edo makina horrekin produzitzea. Naiz eta hasiera batetan plangintzan makina horrekin produzitu behar zen. Bueno, hortik aurrea, arazo horren aurrean sormena. Bueno, nik saltzeko gai naiz. Zue produzitzeko gai ez bali mazate, hasi barga pentsatzen zerrein behar dugun. Bueno, hasi ziren begiratzen, makinaren hornitzailearekin zeo bekuntza egin zitezken eta azkenean lortu zuten. Baina mintzer da parte garrantzitsua, kontzeptu ekonomiko partekatuak.
Persona horrek, tailerreko persona horrek oso ondo ezagutzen zituen euroak. Hasieran ez, baina hilabete batzun ondoren balantzeak, tesoreria, guztia ulertzeko esfortzu hori egin ondoren, goiti bera ulertzen dute guzti hori. Dena ulertzen dugu. Dena, antolakuntzako edozein personak. Behar badez azkenekon kontzeptua, baina orokorrean ulertzen dute egoera zein dan, eta gauz bakoitzak zer esan nahi duen. Eta oso garrantzitsua da. Edozein egoeraren aurrean, denok ulertzen baldin badugu antolakuntzan zer gertatzen ari den, erabakia bakarrik irtetzen dira. Beste egunean ere, beste antolakuntza batetan, ba, egoera daukagu, urrian lan asko daukagula. Izugarrizko lana daukagula. Claro, lana egitea, 10 ordu, edo ez dakizen bat ordu lan egitea, lan hori aurrera ateratzeko, baina horre egitzaio gustatzen. Eta erabaki hori hartzea, baina horrek ez duk hartuko. Zer gertatzen da, balen esan dizueten tesoria plan hori. Edo lan hori ateratzen da, tokatzen dan fetxatan, edo bestela, ordainketak ezin dira egin. Soldatak, edo ornitzaien, ordainketak ezin dira egin. Horren aurrean, beraiek informazio badaukatenez, hasiera batetan erabaki zutena 10 ordu sartzea zen. Eta beste ekipo batetik, beste lantalde batetik, persona batzuk lantalde honetara ekartzea gaitasun gehiago edukitzeko. Hala eta guziz ere, denbora pasatu den heinean ikusten dugu ez gela iritsiko. Bueno, batzo, bildu ziren beraiek, inungo koordinatzaile, inungo buruzagi inor gabe, eta hartu zuten erabaki izan zen, urrian dauden 3 festegun horiek lan egitea. Eta gero tokatzen denean lan gutxiago dagoenean hartuko dutela 3 egun horiek. Baina horretarako informazioa behar dute. Personak informazioa daukagunean eta proiektuarekin konprometituta sentitzen geranean guzti hau gertatzen delako, hartzen ditugun erabakiak arduratsua dira. Horrek ez du esan nahi egunero ibi behar gara nikolako erabakiak hartzen, eh? Baina egoera baten aurrean, era arduratsu batetan lan egingo dut, edo era arduratsu batetan erabakiak hartuko ditut guzti hau ezagutzen detelako. Eta kontzeptu ekonomikoak gardena direlako. Badak itorra saltzen dena egia dela. Honetarako noski konfiantza behar da. Zate askotan hasieran gertatzen dena da, baina horra saltzen dena benetakoa da. Ordena dago. Enpresa batetan ordaintzen zen A eta B. Blanco y el negro. Ordena dago. Zenbaki horietan dena dago. Ordena dago. Baina horretarako konfiantza behar da. Guk bentaja bat daukagu. Enpresa batetara sartzen geranean, beraiek esan dute nahi dutela gu sartzea. Beraiek ezetz esaten baldin badute, beste antolakuntza batetan, baietz esan zuten 165ek edo. Ez zitzaigun nahikoa iruditu eta ezetz esan genien. Ez genula proiektua hasiko. Klar, horrek ematen dizuna da, izugarrizko kredibilidadea. Nunbaiten sartzen zeranean, eta gaina, enpresak erakutsi ondoren, eta era horretara sartzen zeranean, beraiek badakite, beraiek ezetz esan ezko gu kanporagoa zela. Naiz eta nagusiak mundu guztiko dirua mai gainean jarri gu bagoaz. Personek ezetz esaten baldin badute. Orduan guk zerbait erakusten dugunean, konfiantza daukate. Baina guzti horregatik. Etorkizuneko perspektiba. Guztion artean, lehen esan duten bezala, azaro abendu bitarte horretan urrengo urteko plangintza egiten dugu. Denok argi eduki behar dugu norantzagoa zen. Lehen esan dugu kaosa sortzen dela, personak erabakiak hartzen hasten direla, baina denok eduki behar dugu etorkizunera norantzagoa zen ideia hori, ezta? Norantzagoaz. Dena ez dago planifikatuta, baina orrantzagoaz, orrantzajun nahi dugu. Denok ulertzen dugu. Eta bizio horren bitartez, denok daukagu amankomunean proiektu bat. Guztion proiektua da, guztion artean erabakiak hartzen ari gera, norantzajun nahi dugun, eta guztion artean onartu dugu hori. Badakigun orantzagoazen. Familian bezala ez da? Zeukiko dugu seme bat, edo bi. Erabaki hartzen dugu bikotean, orrantzajun nahi dugu, nolako bizitza nahi dugu. Erabakiak hartzeak goaz. Eta proiektu bat daukagu amankomunean, hemen ere berdin. Erabakiak hartzen goaz denon artean, eta erabakitzen dugu norantzagoazen. Lurrari lotuta hau ez, ereiten egoteko sensazioa. Nekazaritza ekologikoaren proiektu horren bitartez, nik ikasi deten gauzetako bat, nahizetan ere ama baserrikoa izan, nik ja baserriko hori jagalduta daukat. Orduan, gaur egun ze gertatzen da, zerbait egiten dugu eta frutua nahi ditugu gaur. Frutuak gaur, oza ezin dugu itxaron.
zerbait gaur egiten baldin badugu, frutuak gaur nahi ditugu. Ordan, hori aztuen bargea, naturan ez da hori gertatzen, eta erlazioetan ere ez da hori gertatzen. Egon bargea beti lantzen, ereiten, lurra zaintzen, erlazioak zaindu egin behar ditugu. Guzti hori egiten degunean, zaintzen degunean, inbertitzen degunean, harremanetan, azkenean frutuak ematen ditu, baina itxaron egin behar dugu. Baina beti egon bargea zaintzen, lurra beti egon bargea zaintzen. Bestela, baratz horretako frutuak, ba bertan bera eroriko zaizkigu, ezta? Baina zaindu egin behar dugu. Baina zaintzen degunean, harremanak zaintzen gaudenean, azkenean horrek bere frutuak ematen ditu. Beste egunean lankide batek esate zidan, ba, klaro, krisi egoera honen aurrean, bueno, gure lehen esan dugu pertsona direla, pertsonengan oinarritutako proiektua dela, ezta? Baina, klaro, krisiak guk ere jasaten dugu. Naiz eta gauzak horrela eginez, enpresak asko zer hobeto jun, daukagun krisi egoera honekin, enpresa txiki askotan gaizki pasatzen ari da, baina guretzako pertsona oinarrizkoa danez, ez dijo inor kanpora. Naiz eta egoera larrienean egon, ez dijo inor kanpora. Beste mota batetako erabakiak hartuko ditugu, guztion artean. Orduan, erabaki horietako bat izaten da, arazo larria daukagunean, ba, soldata murriztu beharra baldin badaukagu, deno artean erabakitzen dugu, soldata murriztu ez. Edo beste irtenbideren badago, ze irtenbidea dauzkagu oantxe bertan. Personal kanpora bota, baina gu ez guaz erabaki hori hartzea. Soldata murriztu, edo behar bada beste negoziazio mota bat egin ez dakiz zertarako. Azkeneko irtenbidea baldin bada soldata murriztea, murriztu egiten dugu. Erabaki hori hartzen dugu guztion artean, guk ez dugu hartzen, eh? Personek hartzen dute. Baina, klaro, egunero ereiten baldin bazaude harreman hori, pertsonaiekin harreman hori ereiten baldin bazaude, informazioan mai gainean jartzen baldin bazaude, hitz egiten baldin bazaude, ba, kaso honetan, lankide honek esaten zidana, urte hasieran ikusirik nolako egoera zaukaten, baina hartu zuten erabakia zen, galerak puntu honetaraino iristen baldin badira, soldata uneko 2 murriztuko dugu. Eta beste puntu honetaraino iristen baldin badira, uneko 5 murriztuko dugu. Bueno, ba, egoera iritsi zanean, inungo kasketarik edo inungo egoera latzi gabe erabaki hartu zen, eta inorek ez zuen ezer esan, baina egunero komunikazioa dagoelako. Jende ikusten ari da egoera, erabaki hartu genuen ja denon artean. Egoera iritsi zanean, bai jazta, murriztu zen soldata, eta inorek ez zuen ezer esan. Ez baldin badezu ereiten harreman hori, ez baldin badezu zaintzen, komunikazio ez baldin badago, informazio horik ez baldin badago, baina egunero. Zati batzutan esaten du jendeak, ez da? Si joia les cuento, baina noiz. Urtean behin, kesto ba mal? Batek esatzen zon, si yo ya les digo que ba mal, si ya lo saben, jode, ya lo saben. Baina zer erakusten diezu? Hombre, zuek erakusten dezuten bezala ez, hainbeste zigu erakusten, ja. Esan egiten diezu, gaizki di joala, baina konfiantza daukate zuregan. Orduan, guzti hau lantzen dezunean, ba, personak era arduratsu batetan, alare, ez ezagun pentsau hau utopia badanik eta ezagun nik inungo konfliktorik, eh? Gure miseriak ere hemen irtetzen dira, antolakuntzaren batetan gertatu zaigu batzutan, ba, sindikatuekin ere gure arazoak izan ditugu batzutan. Batzuk, gure balio, lehen esan dugu balioen krisi hori, persona batzuk gertatzen zaien nahiago dutela, persona bat kaleratu izatea berain soldata murriztea baino. Eta hori noiz behi gertatu zaigu baita ere. Ez da ohizkoena, baina batzutan gertatzen da. Nahiago dugu gure soldata berdin jarraitza, baina persona bat kaleratu izatea. Orokorran ez da gertatzen, eh? Baina, noizbait bai. Utopiaren inguruan hitz egiten jarraitzeko, eta lehen kontrolaren kontua, eta jode, batzu baldin badaude alperra direnak, eta gaina onartu egiten dituzute, zati gauzen kanpai, esan dezute ezkerraldea, eta denoko baliagarria gehala, eta guzi hori, baina horiekin ze gertatzen da, ez? Inorek ez ditu kontrolatzen, inorek ez die ezer esaten, ba bai, jendeak esaten die. Baina zeinek esaten dio, bere lankideak. Zati azkenean denon artean erabakitzen baldin badugu lan hau aurrera atera barra daukagula, zuk egiten ez dezuna nik egin beharra daukat. Lehen behar bada jefeak esango zizun, baina hain nik esango dizut. Zati gure artean hartu dugu konpromiso hau ateratzeagoa zela. Zuk ez badezu egiten nik egin beharra daukat. Orduan batak besteari esan egiten dio, haizu, konpromiso hau hartu dugu denon artean. Ni ez nioa nada bi ordu gehiago gelditza zure lan aurrera ateratzeko. Orduan, batzuk esatu dut, joder, pues hai bronkaz, pues claro que hai bronkaz. Lengo egoeran, es un problema del jefe, gu amigitos, deneo laguna, komuna balsa da aceite, ez dago inungo diskusiorik, azkenean da bikotean bezala, ez etxean. Egunero gaudenean elkarrekin eta zerbait aurrera atera nahi degunean, ba diskusioa daude, ba hemen ere bai. Proiektu bat
aman komunean daukagunean, helburu komuna dauzkagunean, eta lanean hasten geranean, horrela diskusioa sortzen dira gure artean. Orduan, naiz eta horrela oso politxe eman dena, ba diskusioa sortzen dira. Baina orokorrean jendeak esaten dona da, nahiago dola era honetara lan egin, lehengo estilora lan egitea baino, orokorrean. Baten batek esango du ezetz baino. Bueno, honen inguruan esan dugu, ezta? Gardentasuna. Gardentasuna baino, dena. Dena gardena. Bigarren asamblea da horretan, antolakuntza aldatzen degunean, saiatzen gerana da, ba, egoeraren bat baldin badago, soldatakin desekilibrio dagona, ba, askotan gertatzen da. Antolakuntza batetan, 20 persona bakoitza soldata bat. Naiz eta lan berdina egiten egon. Edo buruzagiaren gana, kejatze askotan jutetzalako. Edo ez dakigu ze arrazoigatik askotan gertatzen da. Daudela diferentzi batzuk inorek ulertzen ez ditunak. Egun horretan asamblea hori egiten dugunan saiatzen gehu guzi hori konpontzen. Aldan neurrian. Aldan neurrian. Egoerak onartzen baldin badu aldaketa batzuk egitea, aldagotu egiten dugu. Orduan, lanpostu mota berdina egiten dutenak, ba berdina jasotzen dute. Eta momentu horretan azaltzen dugu persona guztien soldatak. Bai nagusiarena, naiz eta bere soldatak behar bada lotxa eman momentu horretan, eta baita gutxin irazten donak. Gardentasun osoa. Konfiantza, esan dugu, ez da? Eta eskuzabaltasuna. Eskuzabalak izan barra daukagu, antolakuntzan ere bai. Askotan gertatzen zaigu. Beste antolakuntza hauetan hitz egiten ari naizena, ba, gertatzen ari da bantxe bertan, batzuk lan asko daukatela, beste batzuk gutxi daukatela. Batzuk lan ordu pila basartzen ari dela, eta besteak ez. Hasi daitezke esaten, jode, besteak ez du egiten. Jode, ku zergatik gaude 10 ordu sartzen eta besteak ez. Bueno, bauain zuri tokatzen zaizu aurreago beste itokoko zaio, ezta? Konturatzen mazatea denbora guzin balioen inguruan hitz egiten ari naiz, eta azkenen gure harreman estilo berria hau da. Antolakuntza bat eta juten garen, nahi deguna da hau martxan jarri. Orduan, iristen gaita esaten dut hau nola egiten dugu hemen. Lehengo, maiatzen edo apirilean, ez egin noiz hasi ginen Oñatiko udaletxean. Oñatiko udaletxean ere harreman estilo berriarekin gaude lanean. Ez genuen esperientzirik udaletxe batetan. Baina azkenean udaletxe bat edo zein antolakuntza motan personak gaude. Eta hemen hitz egiten gauden guzionetan ez gaude hitz egiten ez makinataz, ez ingenieritzataz, ez ezartaz, gaude hitz egiten personataz. Beraz edo zein persona dauden edo zein lekutan, hau martxan jarri dezakegu. Ba nere berdin. Gure sormena martxan jartzen dugu eta esaten dugu. Eta hau, nola jarriko dugu martxan udaletxe batetan. Nolako lantaldea jarri behar ditugu martxak. Ze aldaketa mota egin behar ditugu guzti hau martxan jartzeko. Edozein lekutarako balio du. Proiektuan parte hartu ezkeo, erabakietan parte hartu ezkeo, guzti hau martxan jarri ezkeo, azkenen gertatzen dena, parte izatearen arrotasuna sortzen dela, ez da? Gauzetako bat egiten duguna askotan, hitzaldiak ematea edo deitzen gaituztenean, batzutan enpresatatik deitzen gaituzte, egiten duguna da, enpresako edo zuzendaritzako personekin, edo, bueno, edo tokatzen denakin, eramaten ditugu gure enpresetara, eta aldaketaren berri ez dugu guk ematen. Ematen diote langile beraiek. Beraiek arro-arro kontatzen dute zer egin duten. Beraientzako, makinan dagoen personan batetzako, 30 traje duen 30 personen aurrean, berak hitzaldi ematea buzuarekin, izugarrizko arrotasuna da. Persona importantea da. Lehentzan, makina batetako persona bat, ezer kontatzeko etzeukana, orain, bera kontatzen du histori guzti hau. Ze aldaketa egin dituzten, nola egin zuten, ze arazo izan zituzten, beraiek kontatzen dute. Kamiseta jazten dute, ekiporen kamiseta jazten dute, arro kontatzen dute. Bueno, eta evoluzioa gertatzen da, ezta? Lehen eskuak erabiltzetik edo berain gorputza erabiltzetik, ba, burua erabiltzea, ideiak, sormena eta emozionala, ez? Beraien tripak edo beraien nahiak hor jartzea. Mai gainean jartzea. Eta guztiok martxan jarri ezkio lortzen duguna da azkenean denon proiektu aman komuna. Denon proiektua da. Antolakuntzaren persona guztien proiektua da. Eta horrela lortzen duguna da guztion arrakasta bat, ezta? Eta guztioi gustatzen zaigu arrakasta. Enpresan edo edozein arlotan, baina gustatzen zaigu arrakasta izatea. Guzti hau martxan jartzen dugunean, taldeko lanean, lan egiten, guztion artean proiektu hau aurrera atera nahian, ba hori sortzen da, ez?
hobekuntza horretan parte sentitzen gara. Bueno, eta gure balioak hoe dira, eta gure balioen barruan, ba, gustatzen zaiguna da gure ezagupenak edo konpartitzea baita ere. Orduan, daukagu gure web horrian, doainik deskargatu daitezke, idatzi ditugun liburuak, gure esperientzia kontatzen. Bai, hor dauzkagu liburu desberdinak, lehen urtean atera genitun bi liburu, ba, kontatzen antolakuntza desberdinetan ezaugarri egin dugun zerbait. Nahi donak diru bajarri dezake, ez donak nahi ezerrez deskargatu eta listo. Hortik ateratzen den dirua, NER elkartean dauzkagun proiektu horietarako dijoa, beste esan detena adimen emozionalekoak edo gizarteari laguntzeko proiektu horietara dijoa. Orduan, bueno, bor gehiago daukezu ikasteko. Ikasteko edo honen berri ezagutzeko. Eta ba, eskarrik asko, besterik gabe. Eskerrik asko zuri, Asier.